Bueno, hau da giltzadura bat, hau da gatzaileek etzera eramaten zuten giltzak, egurrezkoat handia. Kontua da, hemen metalak ezin dira erabili, oso azkar erroltzen bait dira. Eta, bueno, funtzionamendu erraza da, bi giltzekin jokatu behar dugu, hau sartuko dugu, igoko dugu, eta era simple erraz batia, zabaltzen dugu, lehizten dugu atea. Zabaldu egin dugu ofizialki atea, ongi etorriak, Añanako gatzaranera. Paisaia berez bizirik dago, egurra, harria eta guztia direlako bere material nagusienak, eta hauek betik urgatzunarekin harremanetan egon behar dira. Ointxe bertan apirilean gaude eta prestakuntza lanekin, ja maiatzean eguraldi ona balin badaukagu hasiko gara gatza ekoizten, eta ointxe bertan gaude larrain guztia garbitzen, konpontzen, eta berez, neguan zehar euri urak sartu indan azputzuetan, betetzen ari gara urgatzunarekin, ja guztia prest izateko, eta maiatza hasieran eguraldi ona balin badago, gatzeko esperarekin.